krema egin aldi, eta ukingo gona, krema bat, eta ero, jaioren aldea, hor dago, ez granola normalean danak ez, zu interneten edo zinezak granola. Saltokitan, eta kontsumitzen dunake beti gozoa izan hori da, edo pixkat indarberritzaile gisa barritatan, edo ez, pixkat... Gozaltzeko, gozarikin erartzen du pixkat. Edo ameketakoa, edo kirola ikentzazenen olako bokadutxoa sartzeko, eta... Gazi ere inalda. Bai. Eta lagungarri ona izan daiteke kasu hontan, krema mikatz batentzat edo pixkat disimulatu nahi deun horrentza zeren eta... Atzo esaten una, ez? Gibela pixkat eskarola bada hortako ere ona, ez? Bai. Bueno, ni granolakin hasiko naiz. Eta txitsirioa aukeratu du pixkat oinarri hortan ere denak kurruskari ez izateko, zehoze biguin ere harrapatzeko, ez? Orduan txitsiriok egosita dauzkegunak edo potokoak, gaur egun badaude kalidadekoak, zuen esku. Hor ere irakurri osagaiak eta badaude gehigarri dunek, gehigarri gabek, eta bueno, hoi. Ero, bestela salda egiteko erabili dituzuen txitsiri batzuk, garbantzu batzuk, horiek erabili, eroseatik ez sobratu zaizkizuenak, eta bueno, hau, dilistakin ere jaione berdin, ez? Edo babarrun txuri bat, edo bai, nahi dena, azken finen hori da, lekale bat izango litzeke kasu hontan. Eta, bueno, pazientzi pixkatekin eta indar pixkatekin zapalduz joango ateratzeko barruko irine. Ze onna. Onna. Ze onna. Arte birrindu... Birrindu dut, hori da, eta ja, pastatxo bat ine dago, eta hoen botako dizkiogu malutak. Olo maluta izan daiteke, edo kasu hontan guk aukeratu dena da, 5 zerealen malutak. Orduan bertara sartuko ditu, eta ez erotu neurrikin. Katiluka da. Katiluka da hau, katiluka da bestea, eta katiluka da bestea. Tepete. Hoi da. Tepete. Ez du esan, sesamoazi bota du, parmesanoa botako diogu, 3 koilaraka da oliba olio ona, eta ziropa botako diogu. Ez batzutan izaten da, txillarrana dela, edo beti sendogoa izaten da zaporea, eta kasu hontan ez da interesgarri ez, gazie behar du. Orduan, hoxe, olioa botako diogu. Osa, agave siropa erolakon bat, ez, jaio? Edo arroza, edo nahiko neutroa alba da. Arrozan aspaldi ez du erabili, lehen txorienen, musu bat hemendik Silbanai. Silbanak indegie da, eta aritz urdan pileta etortzen zanen txorienera, arrozan siropa, azkenean da, holako estiantzeko bat, gozagarri bat, estian itxura dukana, baina hori atatzen da arrozetik, eta indize glusemikoa oso bajua daukana. Konparatuta besteakin bai. Besteakin bai, eta bueno, gozogarri moduan eta interesgarria dan zerbait. Eta, sasoi batean erabiltzen gendu, baina, bueno, esan agabeana merkeagoa da, eta etxian eukiteko ere. Bai, alde batetik. Eta gero, merkatura edo saltokitara joaten zatenen ere, aurkituko duzue granola, ja inda, eta muesli ere, baita, biek ondoan, orduan, batetik bestera, ezberdintasun batzu badaude, eta nola bereizi, granola, guegean bezala, txigortu ingo dula, berezitasunetako bat, ezaugarritako bat hori da, txigortuta daola, bestetik gozoa sartu zaiola, edo gozagarrien mueslik ez duna, eta olioa, edo gantza zehoze, koipetxo bat, orduan, hori da. Gozogarri bat izatera esti erolako danan, batu egiten di, eta olako bolatxok modun, peatuta ean artean itxastuta, eta esan dugu ezagun, bueno, osasutxo esan behar nuen. Garbiagoa, mueslie da garbigoa, baina murtsikatzeko garaien zakarragoa da. Hau beti... Nik gogoratzen ez jaionen, granolak azizienean ateatzen aurrenak, eta hori izango zen, 80 hamarkada hasieran, nik hemen ja ezagunak intziena, ni erabat engantzatu nintzen hortara, baina erabat engantzatuta, eta zuk lehen aipatu zuna, pelikula bat ikusten da hori, hartu, askotan, zinemara eramaten nuen olako poltsakada bat granola, eta granola jaten egoten nintzenan, krun. Eta eskalatzera eta joten ginen, eta egun guztieko nire jaki bakarra granola. Hemen sartu diogu erromeroa espezia gisa, pixkat ere zapore hori altxatzeko edo beste puntu bat emateko. Edo zein eskualdetara joan dateke, 5 espezia txinatarrak bota dateke, edo rasal janut, edo nahi dena. Nahi dena, edo proventzala, edo bai. Bai, gu beti esaten duena, espezian mundua da. Eta hor guztuak, bakoitza dauzkazuen. Eta nahi gauzue perrexila eta piperrautze gota, perrexila eta piperrautze.
baratxuri lehorra eta holako, zuek ikusi. Hori da, baina, bueno, bai, batzu badie, esategoela, ni nahi diot, ukitu mexikarra eman, eta sartuko diot, txilea ez dakiz eta bakizer. Hola, lehen. Bai, edo tabasko pixkat, edo, bueno, pikante, saltza pikantea. Ama, kilkerran koskobilo bezala? Gustoko. Bai? Bai. Zeu zai goxua daukan hone, jai hone, Mari Eskurrena? Amigo, beti, izaden eze, hasiera izatezu olako, da gero... Nik, beto, bai nahi duan aprobatu, hau, gozaltzeko ere, kafesnekin? Bueno, gazi gozoa. Bai, ez? Horreun... Kombinazioa nik ez dut ikusten, nik ez dut ikusten. Zatik, bi palakada, azukera bota hori, onako ogitxo baten, pixka txigortuta, gazta krema bat, eta hori gainetik, bueno, ezkonduko luke, baina ez zopatan esnekin. Zopatan ez? Zopatan ez orduan? Olioa ez dut ikusten. Burbuiatxok, baina nik beroxio gutziko deu, frasiteko. Bueno, zeingo du, hori gero... Listo, hemen ja, usai badator olioa ja... A ver. Ba, Eta gehiagi botat. Ya está, gora etorri za, Jaione, gora etorri, emozionatu iteza. Bai. Nirakin hilabete batzuk eta ja ni bezalako basurde bilakatzen zara. Basurdea, zo. Guk kuadrian pilo bat erabiltzen dugu basurde. Basurdeana. Bueno, guk gure kuadrian WhatsAppa, bakizu nola deitzen da gure kuadriako WhatsAppa? Basurde team. Ez, mosolo kuadrilla. Bueno, babixe, in English. Nola da basurde in English? Zuek, mosoloa ez da zu erabiltzen esartako, ez? Mozoloa? Bai. Bueno, irain gisa. Baina zer da mozoloa zuretzako? Mozoloa, tontola pikola, ontzarmarioa. Ontzarmarioa. Gurea Bizkaian ontza da mozoloa. Ontza da mozoloa. Zuen ontza da gure mozoloa. Claro, gu parrandan gehiago, denbora gehiago pasatzen genuen, mozolo kuadria. Horret izan gehien bat. Ongi, bueno, baingoan gutxi botako, Kontua da, labeko hainin bar zaigula, oie frigitzen jongo gara, eta honek izan dakoa, 15 minutu ero patatak ondo inda daudenean, etorriko gara, birrinduko dudena, eta granola horrekin, kurruskari horrekin, atarako. Oixe. Ondo iritzen zaizu? Bikoi. Hortxeatuz. Hori... Jaione, granola ze moduz? Guantxe ikusiko du. Bueno, honek, dagoeneko ja 20 minutu amazki hemen irakiten, eta, bueno, jungo nahizen da ja, dagoeneko birrintzen. Buinu. Kurruskat! Arrozari edo dilistein ahazteko garaien, bera, hau da guk lehen erabiliduna eta kantitate txiki batekin bituzte atera zaigun. Orduan, hau dako denbora erako. Orduan, arrozaitekin ez bota hola baizik eta pixkat esku joku batekin gainetik botako genioke hazie botatzen daiko bagine bezala, hori da. Eta gero, 5-10 minutu edo, bueno, dagokion denbora hori eman. Eta oain honeri nasiko diogu puztutako amarantoa. Eta nasiko deu, eta ja... Nik uste ja niko sartzen. Epeldutako, noztutako, listo. Bai, kurruskari egoteko. Holako granolatxua gainean botatzen bai kurruskari puntuarekin. Eta gazi puntue, eta gaztak ematen dio bere ez dakit nola esan ezaugarri hori parmesanoak. Olio geixio? Olioa... Osongi, omegak. Ni asko ustetzen. Eta olia ona bada, ez da, problemik. Eskerrik asko.